Bueno, gai ordena amedeku danok, 5 puntu dekoz, hortik aparte dekoz mozino bi, eta erreguek eta galderak. Bueno, hasiera mogutzeko. Lehenengo puntu da, udal enplegatu publikoen 2022ko ordainsarien igoera onartzea. Proposamena da, lehenengoa, onartzea 2022ko urtarrilaren batetik aurreragoko ondorioekin udal enplegatu publikoen ordainsarien 2% igoera globala, 2021ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Bigarrena, langileen ordezkaritzari eta eudeleri erabaki horren berri emotea. Arratsalde on danori, apurbet argitzeko, aunque ez teko zer argitzezunik emon bihar, baina, jarraitzen dugune da estatuko aurrekontuen legeak zer onartzen da ben, kasu honetan 2022koa 2% igoera izan da, eta udelen proposamena berbera izan da bebai. Topea 2%, eta ikusi dozuenez, eta idazkarizek irakurri daben moduan, takargune da hori, langilei ordainsaritzea 2% igotzea. Baina, badinotxo, eta azkein nire zergaitiz da hori, 2002ko aurrekontuek, kongresuan onartzen diezenak, eta gero udeletik proposatu dutakoa dalako, bai. Aldeko botoak? Hau batez onartzen da. Bigarren puntue, Gernika Lumoko udalbatzak 2019ko otsailaren 27an 2019-2022 epealdirako onartu zuen euskara sustatzeko ekintza plana urtebete luzatzeko proposamena. Proposamena da, lehenengoa, udalbatzak 2019ko otsailaren 27ko osoko bilkuran 2019-2022 epealdirako onartu zuen euskara sustatzeko ekintza plana beste urte batez luzatzea, 2023an indarrean egon dadin. Bigarrena, ESEP 2019an onartu zenean hartutako konpromiso ekonomikari eutziz, 2023ko Gernika Lumoko udalak bere aurrekontu osoarekiko euskararen sustapenerako erabiliko duen portzentaia ez izatea 3,1tik beherakoa. Hirugarrena, erabaki honen barri Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailordetzari eta Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaritzari euskara sustatzeko ekintza plana garatzeari dagokiona koordinakundei nagusiei. Aldeko botoak? Salden gota, bale, parkatu. Gaur egunin indarren dauen euskara sustatzeko plana, idazkarizek esan dago moduen, 2019ko otsailaren onartu zen osoko bilkura honet, onelako osoko bilkura baten, eta plan horrek 2019tik 2022 iraun beharreban. Komisioa komente genduzen, arrazoi ezberdina itxik, euskara zerbitzutik edo euskara lotik ikusi gendun, komenigarri zela zara plan hori luzatzien. Arrazoiek, eurek aurretuko tez, lehenengo da nagusia, plan horretan urteka adierazten da zeintzu diren egin behar dien ekintzok, ezta? Eta 2019ko ekintzak maila on baten bete ziren, baina 2020 zen martxotik eurra pandemia jota, horko ekintza batzuk ezin izen ziren egin, beste batzuk egin ziren, baina ez gureko gendu moduen, eta beste batzuk atzeagatu beharra ikusten duen. 21 bantzeran paseiakun, dakigu moduen pandemia bukaeri urtengo hasikeran edo bizi izan dugu, eta hori dela eta kalean edo ekiten ziren ekintzasko adibidez eskola kanpoko programazioak, irakurketak italdizek, antzerki jardunaldizek, jantzai egune, euskara zina aretoetara, internaldizek, horredanak mogatute ikusi ben euren egin beharreko funtzionamentue. Horrez gain beste euskaren erabilera areagotzea helburu deken eragin handiko jardunape, familien arteko lehiaketak, gabonetako ekitaldi batan batzuk, berbalagun programa ize osoa, bertan bera gatu ziren, ondorioz gure ekintza plana totale jota gatu zalez, hori de arrazoi nagusi. Baina horrez kanpo be, esan plana itzerakoan, lehenengo geuzie eukitzen dugune, neurketa bat itzerakoan edo jakitzeko aurrekari moduen izan da kale neurketie. Kale neurketie be, oraingo egin dagoen berzan. Kale neurketie ez daroa guk egiten dugu
soziolinguistika klasterragaz batera. Berak be, soziolinguistika klastera be, pandemia dela eta kale neurketa hori atzeatu inban urte bat baino gehiago, eta 2021ko azkenetar arte ezin izan dugu egin kale neurketa hori Gernika Lumon. Luze moten da benarren, datu bilketa eta interpretazio horrek asko eroten deu, eta itxaroten gauz, eurek esan dozkue, irailerako ekiko dugula azalpen, igual txosten alduko da guztu iraien. Hori txosten guk gero barneatu onbido guzka zerbitzuen, eta Euskara batzorde osoari, hau da, udaletxeko teknika izek, baina baitxe, herriko eragileri be azaltzeko horrek tratamentu bedeko. Ondorizoz, hori ezingo dugu egin urri azaror arte. Osake, aurrekari moden eukitzen badugu beti ea aurreko planaren eragine kale neurketa beten bitartez da kale neurketa zin badugu egin, horreri itxaroti beko menigarri ze da. Beste arrazoi bet planatzeatzeko, urten Euskaraldi horti da. Euskaraldian ez dugu parte hartzen bakarrik udalak, baizik eta herriko eragile asko eta asko edo danan laguntza behar dugu. Hor Euskara batzorde bat juntetan da, hasi gara juntetan, orain dela hilabete euki genuen batzarra. Eta batzorde hori ditzeko momentuen, batzorde bardine da Euskara planaren berriz ditzen da ben, ondorizoz batzorde bardinen bi jomu gaitze ez da produktiboa, igual que itxeitzen egon gara Euskaraldi batzordea deitzie korrika pase arte. Menbe bardin itxarengo dugu Euskaraldia pase arte abenduen, Euskara planaren barrizte hau martzan jartzeko. Beste arrazoi bet, bebai da, Gernika Lumoko Euskara plana beti onartzen zen legialdi amaieran. Aurrekoa 2019ko txail baten onartu zen, eta konbenigarri izeleike plan barrize, justo naiz eta datorren urteko hasikeran hasi, hori da aurkezten dugun kronograma, onarpena izetie legealdia hasite. Holantzik, solape bat daube bai. Nik neuk aurreko legealdian kulturako sinatzi moden hartu nean parte plan honetan, baina oinezkoak banaz, etorkizunin be aldaketa izendapenetan edo pertsonat aldaketa badauz, behintzet plana jaiota edo hartzen deu datorren ape bai, ezta? Beste arrazonamentuen artien, momentu honetan, udal honetan ganera, barnelan moden dekogu udal administrazioko euskera erabila plana, hau da, langileri baino ez dut zirabiltzen, baina hau lankarga bada euskera zeuritzutzako. Ondorizoz, hori de. Eta ero, beste arrazio bamen, ikusi dugu, egin dugu berba beste herri batzukaz, eta beste herri batzutan be, gure moduen urtebete luzatzi erabaki dabe euskera plana gure egoera bardinen egon dienakaz. Eta hori dela eta batzordinaz aurkezu zan moduen, plani beta aurkezten da nun otzaien hasiko zan euskera batzordi, hau da, udala gehi herrian parte hartu nahi daben norbanako gehi eragile guztiek, plan honen idaztien edo definitzeakoan, eta bukatzeko jarri da data moden datorren urteko urria zaro. Beste barik. Bueno, gupe arrazoiek egokizek ikusten dugu, ez dugu txartu ikusten atzeratziena, baina bai proposamen txostena azaldu jakun bilera horretan horre aipatu nebezan gauzepe, hemen komentu gure gendu zen. Plan honen aurrekontuen jeitziera argizik ikusten da hemen, 2011-tik 2013 bueltan hor, euneko iruen mantentzen badan be, 2015-2016 jeisten doie, 2019 2,43 jeitzi arte. Hau da, kompromisoa 3,1 izen da be, berezko joeria argize da. Badakit 2020-2021 pandemia jota, ondan ukulertzen dugu moduen, aurrekontuen aldaketak eta gastuetan be aldaketa hondizek egon direla. Baina argi ikusi behar dugu, joeri orokorra berantzkoa dela. Eta, guk kompromiso horrek eskatzen dugu, ez bakarrik kompromiso moduen hartzen, baizik betetie eskatzen dugu. Hau da, aurrekontu bajatzen badan be, euneko 3 portzentaje bat da. Orden portzentai hori mantentzie, nik uste ez dela egongo arazorik, eta horretan danok ados egongo binela uste dugu. Badakigu be euskaltek izen jentik itziago apunte dela, horretan be gastu gutxia joango dela, baina badau nora bideratu diru hori. Ze euskeran gaztetan dugun diru azkenen inbertzino bat da, ez da gastu bat, eta inbertzino horik onena dela, danok nik uste nahiko argideko gule. Orduen, hemen txostenen aipatzen da moduen kompromiso hori berresten dugule, kompromisotik arau, zehozelan, bete beharra eskatzen dugu bai urte honetarako eta datorren urtietan be bai.
Hau da, konpromisoa bakarrik hartzi ez betetie, baino, zelan ingo dugu, hori, danon artean adostu. Bueno, nik hor aurratu neban, usteot batzordin komenten gendule, zelan hori azken finen zatiketa bada, nahi hot izan, euneko bada, ikusten badoguz, hemen danok ez dugu dokumentu horrenik eurrin dekot, zuke bai, horren, euneko horretatik urbilen egon garen urtie, justo krisi urtiek izan die. Osea, da zatiketa badalez oso horrez azalduko dut. Udal honek deko konpromiso bat, ez dala, oin dala 3 urtekoa, eta 2009 dator, eta 2009ko sekuentziz ikusten badu aurrekontuetan, konpromiso deko euskera sustatzeko ekintzatan euneko 3,1-eko aurrekontuaren euneko 3,1 gaztetako. Da, oso horreza da, 2011 urtien aurrekontu izen zen, 14 milioi euro, ondorioz udala gazte ban oso hurbil egon zen euneko 3,1 gaztetetik. Bueno, justo, izen da, sekuentzi hortan urte bakarra nun euneko 3,1 pasedan. Karo, aurrekontue. Bajatu zen, ondorioz, gastu bardina eginde, emoten dugu euskeran gehiago inbertitzen dugule. Ez, hartzen badugu datu nominatiboa, urte horretan esan gazteu aurreko urtean baino gehiago, eta aurrengo baino gehiago ez. Eunekotan bai, emoten dugu, baina eunekotan ez. Ondorioz, ze pasan da? Bueno, urte horretan igual plantetan da minimoa. Baina gero, aurrekontue igoten da ninen, gastue urrengo urtietan mantendu ine oso antzeran. Eta hemen kolore guztietako alderdi politikoak egon dire, azpimarratzeko. Gero, gaurko geran ez dakitzeago gazten dugule, baizik eta gastuet, uste dut, zentzu zeitzen gabizela, eta horren adibide batzuk gotakotez, eta ero bai eunekoan inguruen azalpentziki bat ingot. Itzagune kanpainan, nun pribatuek eta elkartiek eta sartzen diren, inosko denda da pribatu gehien dauz bazkide. Hori dirua da, teknikariaren lan hona da, urbiltzen da, eta azkenin inosko denda da pribatu gehien dauz Itzargune kanpainan. Kirol taldeagaz, guazi ginen, Bizkai mailan aitzindariz esan olako ekintza baten, kirol talde batzuk hartzen tantietan, argita harbi, gerniken Rubia Saskibaloie, euskera euren taldietan da lantzeko. Gaur egun, aldundiaren aterpien gauz. Hor, diru aurrezten dugu, aldundia jarri dugu Bizkaia Kirola Euskaraz programa, eta hor guk ez dugu gazte behar dirurik, ze aldundiak ordaintzen dugu, zakegu, posaren, hor aurrezpen bat euki dugu. Kulturan be, eskerrak, kulturera gehienak euskara salie die, eta euskara erabiltzen da bere egunerokoan, baina hor be badekuz bat batzuk identifiketa da bagabiz euren atzetik. Gaztien hartin be bedekogu egitasmoren bat. Ganera, orain dela gitxi be, gaztien mugimendu bet mobidu deitorikoa aldarrikapen bat inban, eta ez daitz aldarrikapena pasaden astean izan bazan aste arte baten, ostiaren bertan hila eurrekaz komunikazioa jarri nintzen. Ez daitz bizkorra bilike, baina 48 erruten eurrekaz komunikazioa jarri nintzen. Ez dakiz ba, pandemi gara izen kriston euskaraldi bat inzan. Ondorizoz, matrikulazioa esan duzu moden, berantza joan da, baina pandemia gara izen euskaltegizek intarren jarraitzu eban. Eta oin, ez da izango kampaina falta gaitxe, guk inbertiuko dugu euskaltegizen jenti atxikitzeko. Euskaltegizen inguruen, betxu, azkenengo urtietako aldaketa bada, matrikulazioa doan deke langabetuek. Edozein langabetuk, Gernikan errodatute badau, parkatu, hori baldintza, euskaltegire klase eta etortie doakoa deko, baitxe materiala de bai. Oinarrizko errenta deko, edozein pertsonape, RGI delakoa, euskaltegiko klasek doan dekoz. Laneko diru sarrera osatzeko errenta dekona, bebaitxe. Imi edo tantzeko diru laguntza dekona, bebai. Atzerritarrak, bebai. Euneko 33ko ezgaitasun bat dekon edozein pertsonape, euskaltegiko matrikulazioa doakoa deko. Famili ugari bereziek, bebaitxe. Gero, famili ugari ez bereziek, euneko 50ko kitapena. Horrez gain, hori euskaltegiti zuzenien. Euskera zerbitzutik edozein gernikarrek 16 urtetik gorako errodatute badau, deko gidabaimena euskera zatateko edo eta unibertsitate mailako edo eta abe ziurtagirri
dun edozein klasetan, 5-8 euro arteko diru laguntza. Matrikulazioan beti be, matrikularen 140-150 tope bateaz. Eta nonok esango hemen, baldintza badau, argi eta garbi, klase aprobetxu bete egon behar da. Ez dugu dirua emoten, ez egaitxik, besik eta horregaitxik. Eta gero apurue joan da, zenbakietara eta komisioan aipatu zalez, hartun da adibidez, bitxu, 2011 urtia, ez da? Da hemen dino une da, osoko bilkura honek hartzen du konpromisue, aurrekontuen 1,3% euskera sustatzeko ekintzetara bideratzeko. Bale, hartuko gu urte bakarra nun hori udal honek bete da ben, 2011. Bale, joango gara aurrekontuetara, eta aurrekontue hartunde ikusko dugu. Bai, aurrekontue holan zan, bideratu ziren euskerara aurrekontu horren 3,6. Bale, guazen euskaltegira urte hartan. Urte hartan, 2011 urtien, 503.000 euroko aurrekontu ekiban euskaltegizek. Por cierto, oin gaur egun dekouna baino txikisa. Osea, pandemia hostik, matrikulazioa jitzitxe euskaltegizek 2013 baino aurrekontu handizaba deko aurten. Baina ezke bengoa zen, bale, aurrekontue ondo izan, bete zan konpromisue. Euskaltegiak gazte bandana, ez, 70.000 euro ezabazan gazteu. Osea, aurrekontue, euskaltegiko aurrekontuen urte hartako 503.000 eta 500 eurotik 70.000 150 ez ziren gazteu. Non da konpromisue, aurrekontuen 13,9 esan bete. Ondorioz, igual konpromisoan eri buelta automo mariako. Ze aurrekontu eitzie, baina gero ez ejekutetia, baina guazen beste urte batera, 2012 urtie. Aurrekontu, euskaltegiko aurrekontue 500.000 euro zan. Urte hartan, 82.000 euro ejekutabarik itxi ziren. Ondorioz, urte hartan, 100 eurotik 18,5 euskaltegi zen ez ejekuteu. Eta da beste urte non oso hurbil egon ginen tope hortatik. Ondorioz, nik ustot, eta batzordin bai izan eban, kompromiso horreri nik ustot buelta bat egon baiako. Ez da aurrekontu, ez aurrekontu ejekute behar da. Eta ustot horretan, tenikariape, Euskara zerbitzuko buruek bezan ban, zelan bueno, ez dugu betetan aurrekontu kompromisoa, baina dana gaztetan dugu, da dana bideratzen da. Horreitxik gudote zen, eta bueno, da urte gizau degotez, osea, 2013 beza bete, 2012an bez, 2013 aurrekontuen 1,5 da ejekutabarik itxizan, 2012an 1,8, 2011an 1,4, 2012an 1,8, behatzean beste bat urte oso una kompromisoarekiko 1,3, horreitxik, nina dutena zen, kompromisoari batzorren zen moden, buelta domeako, eta aldan egin, behar dune da, aurrekontu kompromiso bat hartu, benetan beteko dugune, zau ez totuztela nire ardurien ikustakoan 2003tik 13 urtetan behin bete da, eta nik parkatu datu ikusitze esango neke inoz bestala bete. Vale? Nik argi itzi gure dut, ez da ezer pertsonala, ez da zure kontrako hori da. Orduen, hemen konpromiso hartzen da udal moduen, orduen konpromisoak bete egin behar duguz. Ez dozu defendidu behar hau, esan behar duzuna, onartzen da ez da bete. Esan nahi dut, esan betean eta ez da bete oin, eta orduen be esan beharko zen ez dala bete, horixe. Hau da, hobetu eta azkenen autokritika bat esan dutzen behar dine, ez? Azkenen guk egiten badugun konpromiso bat hartu, betetako da. Hau da, hau jarri dugu, ez bana zerratzen, ez dala jaitziko hortik, hau da, minimo bat, hau da, hortik gora egingo dugule. Bai, ez da, esan behar gitziago egiten dugule bestietan baino edo ez dugule bete, esatea da. Eta hori onartzi, eta hortik aurrera, inalko gulan, urren gurtien hobetoitera, beste lan imposible izango da. Maitzeko, ikustuzu moduen proposamena, nire sinaduriaz doi azpizen, da hau batzorren esan eban, nik berresten dut, aurreko euskara plana nik ez nintzen arloko burue, eta baina bai konbenteran batzorren, horreri bueltaton behako, ze jakin eban, ez dala betan, da ipinbiko ule bat betegarri zen. Zerrik asko. Aldeko botoak? Hau bat izan hartzen da. Hirugarren puntua, 2021 ekitaldiko toki entitatearen kontu orokorraren onespena hala badagokio. Proposamena da, lehenengoa, toki erakundearen 2021 ekitaldiko kontu orokorra onestea. Kontu orokorrau, udalaren kontu orokorrak eta udalaren autonomiadun erakundeenak osatzen dute.
Kulturretxearena, Euskaltegiarena, Lanbide Ekimenak Zentroarena eta Kirol Patronatuarena. Bigarrena, kontu orokorra behar den bezala onetzi ostean, 2021 ekitaldiko kontuaren berri emango zaio herri kontuen Euskal Epaitegiari. Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak. Gehiengo oso onartzen da. Laugarren puntua, azken batzarretik gaur egun arte emandako dekretuen berri emotea. 2022-350-tik 2022-464-era. Bosgarren puntua, adierazpen instituzionala, sexu askapenaren nazioarteko eguna dela eta. Arratsaldeon guztioi, denok izun moduan, atzo, ekainaren 28 sexu askapenaren nazioarteko eguna izan zen. Ayer, como todos sabemos, fue el Día Internacional de la Liberación Sexual y, por eso vamos a proceder a leer la declaración institucional. Aurreko urteetan bezala, Gernika-Lumo udaletxetik Euskal Gizarteek afektibotasunari, sexuari eta generoari dagokionez aniztasunean bizitzeko daukan eskubidea aurten ere aldarrikatu nahi dugu. 53 urte dira, New Yorken Stonewalleko istiluak gertatu zirela. 1979ko ekainaren 28 hartan, bat-bateko eta bortitzan izan ziren manifestazioak egin zituzten New Yorkeko Greenwich Village auzoko Stonewalling tabernan poliziak egindako sarekadearen kontra. Maiz adierazten da istilu horiek lehen aldiei izan zirela Estatu Batuetako historian, non LGTBI+ pertsonek eta komunitateak martxinada egin zuen komunitatea gobernuaren onespenarekin jasartzen zituen sistemaren aurka. Horregatik LGTBI pertsonen eskubideen aldeko mugimendu garaikidearen hasitatz hartzen dira mundu osoan. Gernika-Lumoko udaletxeak LGTBI+ pertsona guztiei eta bere ingurukoei ere aitortza egin nahi die kolektiboko pertsonek gaur egun dituen eskubideak lortzeko bidean bizi galdu zutenei eta aktibosmoari denbora eta izerdia eskaini zizkiotenei. Halaber, ezin da ahaztunaren erori aktivistek egin zuten eta egiten diharduten gizarte eraldaketako lana. Horrez gain, belaunaldi berriengan ere jarri nahi dugu harretan, oraindik ere lortzeke dauzkagun eskubide askoren alde, ari batira lanean. Azkenik, aipamena egin nahi diegu gure lurraldearen mugetatik kanpo borrokan ari den kolektiboari eta pertsonei eragiten dioten giza eskubideen urraketen aurka altzatzen direnei. Gernika-Lumoko udaletxearen aburuz, erne egoten jarraitu behar dugu lurraldean gertatutako LGTBI+ pertsonen aurkako erasoen eta sexu eta genero aniztasunaren aurkako ideia politiko jakinen aurrean. Trans pertsonen eskubideak aldarrikatu behar ditugu eta euren bizi prozesua jarraitzen duten horiek babesteko legezko esparruak egitaratu. Era berean, pertsonei eta kolektibo honi ikusgarritasuna eman behar diogu gizartean eta elkarbizitza, errespetua, aniztasuna eta giza eskubideak sustatu behar ditugu. Gernika-Lumoko udaletxetik, gonbita luzatzen diogu bai Gernika-Lumo osoko herritarrei, bai Euskal Gizarte osoari, eragiten digun prozesu honetan esku hartzeko. LGTBI pertsonentzat horren garrantzitsua den egun hau ospatzeko. Izan ere, gizartean hitz honetako kide guztioi eragiten digu aferrak eta denoi degokigu borrokan parte hartzea. Azkenik, udaletik deia egin nahi dizuegu, gaurko eta betiko egunari ikusgarritasuna emateko eta gizartea sentsibilitatzeko antolatutako aldarrikapen ekitaldietan parte hartzeko, bai sare sozialetan eta komunikabideetan bidez. Txikia izanik ere, ekintza oro baita garrantzitsua aniztasunaren aldeko borrokan. Eskerrik asko. Aldeko botoak.
Gai zerrendatik kanpo, mozio bi dauz, batetik Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuari zuzendutako idatzia, eta bestetik Melillako hesiaren inguruan 2022ko ekainaren 24tik 25eko goizaldean gertatutako sarraskia salatzeko mozioa. Beraz, lehenik eta ben gai zerrendatik kanpo egondanez, gai zerrendan sartzeko bozketa egingo dugu. Aldeko botoak, aho batez onartzen da gai zerrendan sartzea. Beraz, 6. puntua, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuari zuzendutako idatzia. Bai, arratsaldeon. Hau berez ez da mozio bat, da idatzi bat, idazkariak esan duen moduen da gutun bat, Gotzone Sagardui Andreari Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuari bidaltzekoa. Ez da geurie, gutun hau ospitalea hoekin orain elkarteak edo taldeak idatzi eban, eta euren helburue da bidaltzeko momentuen beste eragile batzuk, eurek ez direzen eragile batzuk batzea. Orain arte, adibide batzuk ipintzearen, hainbat sindikatuk eman dabe euren atxikimendua, horren artean SATSE erizainen sindikatue, SAE auxiliarren sindikatue, UTS teknikarien sindikatue, LABek, ELAK, ESEKak, Komisionesek eta Busturialdeko pentsiodunete bai. Eta, gure asmoa izan da, gutun hau edo idatzi hau dauen moduan ona ekartie, eta posible bada eta adostasuna badago, udaletxearen sinaduragaz edo atxikimenduragaz joatea. Horren ningo duana da, hitzez hitz irakurri, eta gero nahi bada, eztabaidatu edo adostuko dugu. Gotzone Sagardui Andrea, Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuari. Ez da lehen aldia, arduradun politikoen gana jotzen dugula Gernikako ospitalearen egoerari buruz ohartarazteko. Abenduan, 10 urte eramango ditu zentro honek lanean, oso bide luzea izan da, oso goraberatsua eta oraindik amaitu gabea. Hasierako proiektuan 72 OE baizaiten, gaur egun ez daudenak. Duela gutxi, Gernika Ospitalea UGI Gernika 2022-2023 proiektua ezagutu dugu. Proiektu horretan, beste hainbat proposamenez gain, azpiakutuen ospitaleratzea paziente kronikoak eta aringarri ez onkologikoak baloratzeko eta xede populazioarentzat behar den OE kopurua kalkulatzeko azterlan bat egitea jasotzen da. Gernika, Gernikaldea eta Lekeitioko oinarrizko osasungunei dagozkienak. Gure ustez, albiste bikaina da, eta azterketa oraindik egiten ari den arren, uste dugu unea dela apustua egiteko azkenean zentro honetako 3. solairuan hain beharrezkoak diren OE hoiekin lan egiteko. Eta osasuna oso ondatua duten paziente talde batek hainbeste joan etorri ez egiteko. Behan sinatzen dugunok, erabat babesten dugu ekimen hau, eta agintari arduradunei eskatzen diegu behin betiko apustu egin dezatela gure ospitaleari 3. solairu batez eta behar bezala hornitzearen alde. Ekimen honekin talde gehiago gehituko zaizkien mobilizazio batzuk hasiko dira, eta gure eskaerak lortu arte geldituko ez direnak. Dokumentu hau barrualde esiaren helbidera ere bidaliko dugu. Zure erantzunaren zain geratzen gara, Gernika Lumbo 2022ko ekainaren 23an. Horixe da testua. Bueno, esan duzu, posiblea dan akordio bat heltzera, baina guk ez dugu ikusten zuk irakurri duzun moduen, hementxe esaten duzue momentu honena dela gutun hau zabaltzeko. Guk ikusten dugu ez dela momentu honena. Ze esan duzun moduen, badauzela plan bat aztertzen, eta plan hori aztertu arte ezin dugu jakin zeintzuk diren beharrizenak edo zelan bete behar diren. Uste dugu, itzi behar dugula, espertuen jakituen ganien plan hau egitea, eta uste dugu ezin dugula sartu horren bidean. Eta horregaitzik guk kontrako botoa emango dugu gutun hau bialtzeko. Bueno, hemen esaten dena da berri hontzat hartzen dela, berri hona dela, azterketa hori egitea, eta erabat babesten dugula ekimena. Funtsean esaten dena da, hogeak nahi dugu ospitalean,
eta behingoz aztertuko dira ia zenbat hoge behar diren eta azterketa horren alde egiten dugula. Ulertzen dut ez alde bozkatu nahi izatea, sailburua zuen alderdikoa dalako, baina bai gustatuko litzakit beste modu batera, erredaktatu badugu eskari bat azterketa honen aldekoa, gutun hau ez dala, nik ez dut uste hemetik eta hilabetera hau ebatzita ongo danez, uste dute posible izango dela, beste tono batean baduzu, baina azterketaren aldeko beste gutun bat idaztea. Momentuz guk gure aldekotasuna bai adieraziko dutzago. A ber, guk ez gara adituak jakitzeko hor behar diren oheak ala ez, zertarako eta ze beharrezenak bete behar diren, horregaitzik ez dugu bozkatzen alde. Nahi baduzu maiganean itzi, ez dekot arazorik, baina bestela guk kontra. Eta ontze ez gara hasiko beste formatua edo beste tonoa emote. Maiganean itzi, ez baduzue babesten, jeuzingo da. Nik uste dut, bozkatuko dugu, ez da urtengo, eta benetan, ongo litzateke, jesartza eta Gernika Lumoko udalak zeo zer esatea ospitalearen inguruan. Nik uste dut, eskara teknikoak, baina bai ikusten dugu badirela pertsona batzuk, hirugarren solairu gutxik dauen hirugarren solairu horretan hartatzeko modukoak izango zirenak hor hoge batzuk ipiniko balira, eta nahi baduzu egin dezakegu hurrengo osoko bilkurerako idatzi bat azterketa honetan hori aztertzen eskatzeko. Baina bitartean, osago jeuziko da, baina guk gure aldekotasuna bai adieraziko dutzago. Aldeko botoak? Zeran pozuet? Bai, parkatu. Zeu zer esateko ba. Betxu. Ni petzago osasune da garantzitzuena dekune personak. Bai umiek, gaztiek edo helduek. Eta batzutan entzako barri emoten, baina medikuek eta enfermera dire gure aingeruek, ez da? Da egize da, holan da. Gaur hileta erdi, Iñaki Laboa, da Abengarniako ospitxaleko koordinadorie, da bialdu duztan bideo bat, izi ordu betekoa, zelan, kontetan zelan lantzen, hau lana etxen da, bizen hori ikerketa hori, hemen inguruen, ze biherri izen dauen ospitxerien, eta hori ikerketa etxen debenien, logikoa da, sailburueri bialdukotze. Ni sailburue partio batekoa izan edo bestekoa, ni bardin dauzte. Endizela geuz egondo, eta osasunek zehaindu dizela. Digo que la salud es lo más importante que tenemos las personas. Esa es la gran prioridad. Todo lo material sobra si no hay salud, ya seas niño, seas joven o seas mayor. Y decía que los médicos y las enfermeras, que muchas veces no les damos ese valor, ¿no? Están ahí al lado tuyo, ¿no? Pero al final son nuestros ángeles de la guarda, ¿eh? El tema de salud es fundamental. Y a mí Iñaki Laboa, al cual le mando un saludo, sabéis que yo con Iñaki Laboa, pues en marzo del 2020, en una reunión aquí en el Ayuntamiento, estaba también Iñaki, estaba el que fue secretario de Gernika, yo en Goicoechea, y los cuatro caímos en la primera etapa del COVID-19. Iñaki Laboa estuvo hospitalizado mucho tiempo y yo también. Entonces, con esa relación que tenemos, y buena relación, muy buena, yo le agradezco el vídeo que me envió el 14 de mayo. Entonces, ellos son profesionales, ellos saben mejor que nosotros las necesidades que hay que cubrir pues para los habitantes de esta zona, Lekeitio, Bermeo, Gernika, todos los pueblos de alrededor, y ellos están haciendo ese estudio y decir, se puede mejorar, y mucho, ¿no? Y tenemos una tercera planta, como se ha dicho aquí, que hay que poner en servicio, pero no de cualquier manera, sino después de un estudio
importante de los profesionales que son ellos. Y yo esperaría a tener ese estudio y que ese estudio lo presenten en la consejería, y malo sería que la consejería no hiciera caso de ese excelente trabajo que están haciendo estas personas. Porque ahora que me digan, no, están todavía haciendo el estudio que están, vamos a hacer movilizaciones. ¿Por qué movilizaciones? Si están haciendo el estudio y le entregas, en este caso consejera, y puede ser un consejero, ¿no?, que estudien y analicen y digan, pues, joder, pues este estudio es excelente, hay que mejorar la calidad de vida desde el punto de la salud a los ciudadanos de ese hospital, y vamos a dar respuesta. Si no da respuesta a eso, entonces dices, hombre, el dinero hay que gastar primero, no para cosas materiales, sino para la salud de la gente. Y entonces, si hace falta movilizarse, movilizarse. Pero creo que no es el momento, como se ha dicho, porque están haciendo ese estudio que yo creo que yo como alcalde y nosotros, este pleno, es agradecerles ese trabajo que están haciendo con muchas ganas y mucho interés, y es una gran prioridad fundamentalmente de Iñaki Laboa y todos los demás, pero él está liderando eso. Y creo que es una etapa un poco posterior, cuando ellos hayan hecho el trabajo, repito, que lleven a la consejería, y si la consejería no da respuesta, entonces Ayuntamiento de Guernica, el Ayuntamiento de Bermeo, todos los ayuntamientos que estamos implicados ahí, por la salud de nuestros vecinos y la nuestra, también, pues decirle a la consejería que no estamos de acuerdo. Y si hace falta movilizarse, movilizarse. Es que Nico Gacesagot, vale, pues te tomo la palabra. Pues, vale. Vamos a esperar a que se haga el estudio y vamos a comprometernos con el análisis de ese estudio y con la respuesta que haya a ese estudio, egingo dugu inbiarrekoa. Eta mahai gainean itxiko dugu. Guk sinatuko dugu eta guk bidaliko dugu, baina udal moduan itxarango dugu urrengo fase arte. Pues, benetan, eskertzen zut, te agradezco porque creo que es lo coherente, y creo que es una cosa seria. Hablar de salud es algo serio, y tienes ahí en tu equipo también gente de la medicina, y es verdad. Haitxik, ondo dau. Eskertzen zut, iztior, eta ikerketa etxen debenien, da euren piatzen debenien, bierbada, bueno, han egongo gara, eta dano batera egongo gara, eskatzen. Zazpigarren puntua, Melillako hesiaren inguruan, 2022ko ekainaren 24tik 25ko goizaldean, gertatutako sarraskia salatzeko mozioa. Irakurringo dute mozioak dakarrena. Ekainaren 24tik 25ko goizaldean, Melillako hesiaren inguruan sarraski bat gertatu zen. Behin-behineko balantzaren arabera, 37 pertsona hil dira eta askoz gehiago larriki zauritu dira. Gertaera larri hauek Espainiako gobernuaren migrazio politiken porrotaren adierazpen tragikoa dira. Andaluziako giza eskubideen aldeko elkartearen 2021ko hegoaldeko mugako fluxu migratorioen balantzeak berriki emandako datuen arabera, gutxienez 2126 pertsona hil dira Espainiako estatuko migrazio ibilbidean. Aurreko urtean baina 24 gehiago. Hala ere, desagertutako pertsonen kopurua askoz ere handiagoa dela adierazi du erakundeak. Horrekin batera, ezin dugu alde batera utzi, Melillako gertaeren ondoren Espainiako gobernuko presidenteak adierazitako imigrazioaren aurkako diskurtsoa erradikalizatu egin dela. Bere adierazpenetan, mugaren bi aldietako polizia jarduera hilgarriak justifikatzeaz gain, poliziaren lana ezinbestekotzat jotzen da migratzaileek erabiltzen duten indarkeriaren aurrean estatuaren segurtasunerako haien jarduera ondo ebatzitako operaziotzat jotzen baita. PSOEk hamarkadak daramatza giza eskubideen aurkako migrazio politika errepresiboak aplikatzen. Atzerritarrei buruzko legea, CIESak, hegoaldeko mugaren militarizazioa armada bidalita, lotsaren zuzentaraua, beroan egindako kanporaketak, mugen kudeak eta kanpora ateratzeko Marokorekin sinatutako akordioak, 3. herrialdeetako migratzaileak Marokon berriz hartzeko akordioak, Ceuta eta Melillako hesiak, migratzaileen heriotza poliziaren eskuetan, adingaben legez kanpoko kanporaketak.
Horri lotuta, Maroko Espainiaren eta Europar Batasunaren lehentasunezko bazkidea da migrazio flusuen kontrolari dagokionez. Eta lankidetza honek itsas patruiatze bateratua eta migratzaileen detektazioa eta interzepzioa gauzatzea suposatzen du. Migrazioa kontrolatzeko praktikak Marokoko lurralde osoan aplikatzen dira, eta batez ere Sahara hegoaldeko Afrikako hainbat herrialdetetik datozen pertsonak atxilotzen dira, herrialdaren barrualdera modu behartuan lekualdatzeko edota jatorrizko herrialdetara deportatzeko. Jarduera hori gauzatzeko, atxilote zentro ez ofizialak erabiltzen dira. Hala nola bunkerrak, eraikin abandonatuak, polizia etxeetako sorupeak edo eskolak. Non azkenean leku aldatuak edo deportatuak izango diren pertsonak atxikitzen diren. Izan ere, migratzaileen eskubideen aldeko kolektiboek salatu dutenez, pertsona horiek ez daude prestatuta askatasunaz gabetzeko, eta beraz, haien baldintzak osasungaitzak eta gaitzesgarriak dira. Eta gainera, tortura fisikoa eta psikologikoa egiten da horietan. Azkenik, adierazi behar dugu heriotza horien erantzukizuna mugak ixteko migrazio politika krudel eta anker batzuei dagokiela. Politika horiek ez dira eraginkorrak immigrazioa kontrolatzeko helburuetarako, eta gainera, sufrimendu handia eta giza eskubideak etengabe urratzen dituzte. Politika horien bidez, Espainiako estatuak bere lurralde osotasuna lehenesten du, migratzaileek askatasunez igarotzeko eta harrera duina eta integrala jasotzeko duten eskubidearen aurrean. Argudio hori erabiltzen du halaber, Irun eta Hendaiak arteko mugan korridore humanitarioak irekitzea ukatzeko, Bidasoa ibaiko tragediak saihestu eta horrela mugak pertsonen aurretik jartzeko. Guzti hori dela eta Gernika-Lumoko udalak erabaki du, ekainaren 24-tik 25-erako goizaldean Melillako hesiaren inguruan gertatutako sarraskiak poliziak izandako basakeria salatzea, behin-behineko balantzean 37 dira hildakoak eta askoz ere larri zaurituak, eta elkartasuna adieraztea hildako eta zauritutako pertsonei, haien lagunei eta hurbilekoei. Bigarrena, gertakari larri hauetan, estatuko segurtasun indaren parte hartzea salatu. 3, mugak militarizatzearen eta kudaketa kanpora ateratzearen inguruan egun aplikatzen diren migrazio politikak salatzea. 4, pertsona migrante guztien duintasuna eta giza eskubideen errespetua bermatuko duten legezko bide seguruak irekitzea exigitzea. 5, ikerketa independiente bat egiteko eskaera luzatzea, gertakariak argitu eta dagozkion neurriak ezartzeko. Eta 6. eta azkena, hildako pertsonen gorpuzkiak berreskuratu, identifikatu eta jatorrizko herrialdetara aberriratzea exigitzea familien nahiek errespetatuz. Bueno, nik esan benetan egunetan ukus duzen irudizek tristezia emoten dugu ez da. Bardintzo magredizek izen edo afrikanuek edo beste leku batekoak horrek irudizek mine itzen dugu. Nik ez daitze lenguan irakurri batza zuen, irakurri naben azte buruen Jonan Fernández, da Transición Social, la Agenda 2030ko idazkari nagusia. Eta berak etxegoan elkarrizketa baten, berak esategoan demografiko asuntua txartu daubela. Euskadin jaiotzak punturi bajuin Europa osoan, eta 5 edo 5 urte baino gitxi hauen kanpoko jentie beharrizena ongo dala igual 4.000 puestu. Ez da izen badean hori Euskadi igual erreziak izango dire. Bueno, Jonan Fernández, secretario general de Transición Social y Agenda 2030, yo le leía este fin de semana y decía que el tema demográfico era un gran problema en Euskadi, que los nacimientos habían bajado a unos niveles importantes y que era la media más baja de toda Europa. Y que había que poner medidas porque en 25 o 30 años, más o menos, pues harían falta 400.000 puestos de trabajo en la comunidad autónoma. Esos son muchos.
Y entonces se le preguntaba a ver qué iban a hacer. Nada, pues que ellos se había estudiado globalmente, en otras zonas también, y decía que para que haya más natalidad, pues ayudas directas, ayudas a la vivienda, mejorar las condiciones laborales, pero hay un tercer punto que decía que era la migración, ¿no? Entonces, hombre, yo no soy experto en eso, solamente lo que veo, ¿no? Pero también recuerdas de gente de aquí. Yo me acuerdo del fin de semana pasado, el sábado pasado, estuvimos con gente que había ido a cortar caña a Australia y sus hijos, ¿no? Ellos iban en origen desde aquí, como sabéis muchos de vosotros, ¿no? Lourdes ha estado mucho en Australia. Pero había gente de aquí que iba a América, fundamentalmente de pastores o a la construcción, a Australia a cortar caña, fundamentalmente, y luego marinos, ¿no? Pero todos iban con un contrato en origen. No era aquello, era algo, pues Estados Unidos, Australia, tal. Tenían controlado en el buen sentido. Tú ibas con un contrato y no andabas por ahí, no sé, haciendo cosas que no se deben, ¿no? Lo mismo que allí faltaba. ¿Por qué iba la gente allí con contrato en origen? Pues porque para ciertas profesiones hacía falta gente de fuera, porque ellos no tenían. Pues aquí está pasando algo parecido, si veis últimamente, en el tema de la hostelería, para trabajar en el monte, en la construcción, en Chosuán, en el mar, ¿no? Para cuidar personas mayores y personas dependientes. Todos son extranjeros, o del este, o de América Central, o de América del Sur, o de cualquier otro país, ¿no? Entonces, quiere decir que los entendidos, los profesionales, tienen un trabajo importante, pues para que esa gente que sale de su país venga en debidas condiciones, que no ocurran estos disparates que están ocurriendo, esas imágenes que estamos viendo con muertos, y que además de que, no sé si tienen que venir como contrato, como iban los euskaldunes a otros sitios, yo creo que sí, que hay que ayudarles en origen, allí en su país. No se puede dejar a las personas, si nosotros estamos en una fase de bienestar, ¿no? Digamos, dejar que las personas se mueran, no, hay que crear riqueza allí, en sus países. Entonces ahí está la Unión Europea, que creo que tiene que hacer un esfuerzo en eso. Yo estoy hablando, sin ser profesional de eso, pero viendo, o mi pequeña reflexión sobre esto, ¿no? Hablar es fácil, pero lo que hay que hacer es hacer, ¿eh? Entonces, la verdad que lo he dicho al principio, ver esas imágenes con esa gente muerta ahí, la verdad es que es muy, muy triste y dices, parece que no es real, ¿no? Igual que las imágenes de la guerra de Ucrania, ¿no? No comparando una cosa con la otra, pero que a los países hay que pedirles y hay que decirles que ayuden en origen y que esa gente venga aquí sin correr esos riesgos de perder la vida, como están pasando en Bidasoa o en Melilla, como el otro día. Aldeko botoak, hau batez onartzen da. Zortzigarren puntua, eskariak eta galderak. Arratsaldeon. 2020an pandemia salata aterpetxi sarratu izan. Ikusten gu 2 urte pasa dizela eta aterpetxi sarratute jarraitzen dabela. Eta ez dakigu zer gaitiz ez, beste udal zerbitzu batzuk zabali dauz. Eta bebai esan behar dugu, aste santutik ona gitxi gora bera, Santiagoko bidea itzen dauzen pertsonak gero eta gehiago hurbildu dizela Gernikera, eta momentu askotan arazoak dekizela loitzeko lekue topetako. Horregaitzik guk jakin nahi dugu aterpetxie zabalduko dan, kontratue mantentzen dan, kontratue bertan behera bat dau, zarratute jarraituko deu, gure dugu erantzunen bat eukitzea.
arratsaldeon. Santxuten inigo, itxaroten gauz erantzune, pandemize egondaz, ondo esan duzu, hosteleritzan eta langileek topetako momentue badakigu eurentzako 2 urte pareta egonda gero, nahiko zaila dala kontratuek lortzie, orduan esan zuen ekainerako idiko zala, itxaroten gauz, eta esan zuten badakitxe ekaine pase dala, falta da egun bet, eta informazioa dekotenien esan zuten emongo txutela, printzipioz hori. Orduen zarratute jarrituko dugu batedaki noiz arte, orduen komentado doten arazoez aiesteko, igual beste galdera batiko dut. Pandemia aurretik, haien Salazarreko gimnasioa oie jartzen ziren, Santiagoko bidien eitzen bizen Romeran zantzako, orduen aurten hori egingo da, oie jarriko diez, estiz jarriko, ze arazoa hor dau. Aterpetxiz bada zabaltzen, loitzeko arazoak eukiko dabez. Bueno, nik hori ezin dutxut erantzun, haien deko ardurun ez naz, baina, asoziazioa uste dut eitzen zegoela hori gestinoa, eureri berbain gotxague da esango gu. Arratsaldeon, naz luzetuko. Gaur egune dano dakigunen moduen, klima aldaketa nahiko modan dauen asuntu bada, gogor jotzen gaitu. Ikusle aktibo modun gauz, eta esan daigun klima nahiko zoratute da bela aspaldi zonez, baten kriston ebitxiek, lehortiek, ikusi dugu moduen Nafarroan zelako zutiek eta egon dizen, eta ez gauz, oitxute olako muturreko egora atmosferikoetara heltzie. Badire aste batzuk, Gerniken be, eskerrak 3-4 egun izin ziela, baina, 40 graduko temperaturan egotie, ez gauz oitxute. Eta, telebizioan horrek egunetan, errekorra gora, errekorra bere ebilizian. Uden sartuten gauz, eta guk presti izan behar duguz herriko instalazioak, eragoki baten, eta batez be, umien aizialdize bermatzeko. Esan dute modun, egun berotsu horietan muturreko temperaturak egon ziren, gure herriko gaztetxoenek aterpe eta urtxorroak topa ezinien, biziketa garbitzeko mangerekin errefreskatu ziren, posarren, itxurriztan posarren, normala modun, jakin dizuen. Ikusten dugu beste herri batzutan, guretako parken instalazioak ugaritzen hasi zela, aspalditxik, berriztatzen, mantenimendua hobetzen, eta egun berotsu horiei aurre itxeko, ez? Eta gure herrizen 2 urte daramatzagu Lurgorri Santa Luziko urtxorroak martxan jarri barik. Jende nahikotxo etorri zaigu azalpen bila, kesu, eta, arazo edo gai honegaz arduratute. Seguru gauz, arrazoi baten gati sortutako proiektua zala, eta aizialdiaz disfrutatzeko seguruenik. Bere sasoien badakigu be, arazoren bat egon zala, arazo teknikoren bat egon zala, eta itxi biharra, zarratu biharra egon zala. Baina orain herritarrok ez dekoie argiegi edo ez da beulertzen, hainbez denbora zarratuta egon izetie. Pandemizen garaize hor gauz, baina beste marko baten gabiz eta beste pausu bat eman dugu, eta guk uste gu, umiek eta gaztiek merezira bilela aizialdize bermatzeko lantxo bat, ez? Eurek exigidu edo eskatzen dozkuelako, herritarrek exigitzen dozkuelako. Orduan, da amaitzeko, galderi izango zan, hau izan da purbet kokatzeko, galderi izango zan, ia zein izan dan benetako arazoa, eta galdera
bigarrena garrantzitsua uste duguna dela, ia irten bide emon aldiakon arazo hone. Bueno, benetan eskertzen dut Aitor ze aproietan gendu nien gogoratzen az. Eztabaida asko egon zen. Batzuk alde, beste batzuk kontra, beti pezan dana. Da, bueno, nire zanuan parke elegante dau, ondo dau, anbiar politxekin dire, oina maitzu bari dau. Zeane, ermitxie eta komunen artien dauen eraikine, hor, hasi ginen da geratu berrokin gendun, han azur batzuk eta agertu zirako. Behordaz, txorroak eta egon zin martxan eta izen zen, modako, gauzu bat, gareken bakarrik ez inguruen bebai. Zen gogoratzen az, kurso amaieran, lekitxo tipe eskola batetik ditxuguen, arek ez eurton, egin zanien, umiekaz garnikera ze txorroa ukuz debez, nobedade moduen, ez da. Egon zin, niko denpora martxan. Gardek ez bomba batzuk, eta horre bombak, impulsetan daue, gure ez da, gorantza. Baina, guraso batek, denuntzio baten guan. Beran umiekean gure hartan debela, beran umiek, eta, claro, pues que, zean da, ez da la potable eta hori, ez da? Eta, bueno, nipzot horregatik zarratu zen, pandemia hasi baino harina. Bueno. Gero, ja pandemia egon da, ez da martxan imini. Da nik esan dutzen tekniku ere esan dutzen martxan imin da, bombak eta zaintzere egon dire, denpora guztien, gero, kari edo sartzen baizake, bombak gero ez da balizio. Da nik esan dutzen, bueno, horrek osasuneko, ez da veterinarioak edo, egin dugu ez da informe ez oin, orduen, emitxe madu gor, gure potable ez dala, ez da horik onko. Ze umi ezurre dire, da badak izan, ez da edan behar. Nik espero dut, ez dut emongo fetxa bat, esan da hau teknikuen martxan ipintzen. Bombak eta baki zaintzen egon direna, errebizitako atzera, iakarirek edo barren badek eta libretako, eta imintzeko martxan. Noz, ez dut esango zen nire eskuen ez dau. Bolan da, besterik ez da. Da politxe daren martxan egoti deni, posik egon etxen hain mingendu nien martxan. Da oin ikusten maut esatzera, bebai. Bale, hartu. Bueno, arratsaldeon, dekogu gai bat, oso ondo esan dugu ez, kanbio klimatikoa dator, eta urtie haside, bakizue gasagaz eta argizegaz presioak ora joaten pilo bat. Orduan, nahi dugu esan, proiektu bi jarriko dugu zela martxan, Santanapen eta Urbietan, eta orduen esplike bengotxu eta purtsuet zertan datxan proiektu bakotxa. Santanapen ipingo guz 120 kilobatioko instalazio solar fotovoltaikoa. Izengo diez, 220 plaka, 545 batio ukiko deuz bakoitzak. Eta espero da, 117.921 kilobatio ora egitea urtean. Teorikoki, hau da, 200 familiak urtean kontsumiten dauen energize, eta suposatzen da, autokonsumoa izango dana 185, hau Santanapen. Eta Urbietan izango dire 215 kilobatio. 100 plaka solar, 545 batiokoak, eta suposatzen da 69.217 kilo CO2koak aurreztuko doguzela, ez doguzela botako atmosferara. 18 familien kontsumoa izango da, eta hemen autokonsumoa 180 izango da. Proiektu bi hauek espero dugu, udan ostean martxan jartzi. Instalazioak berak autokonsumorako, produzitu den dugune, ure berotzen, piztine berotzen, horretan erabiliko diez.
eta datu gehiago dekogu nien, pasiko gu. Vale, eskerrik asko. Nik beste gauzetxu bidekotaz esateko. Bata da, badakizu San Juan badauz, jaizetarako esan duzkoen, esan naben harinako plenoan, planin empresarial duguena inde egongo dela. Da gero bada, beste bat aurrekontuen aprobe gendune, zan hor korreosetik hor inguruen, hor kalien astra eurrien, Iparagirren, zati bat, lote bat, beste bat Dontello kalien zazpite behatzi zenbakizen artin jeustxe daulako edo undimentu edekolako zerak, da hirugarrena azerie zabaldu, hor orue eta oizbide dauzen lekuen, da dana neurri baten ipini. Bueno, lizitazioa atarata dau, eta ia adjudikazioa etxen badu, uden, ez da tema administratiboak ez da lagunduko badeu, da gamana baino harina baitzeko, ez da. Bueno, digo que ya recordamos todos que habíamos aprobado en el presupuesto la urbanización con 3 lotes, uno en la calle Iparraguirre, entre los números 18 y 22, 22 me parece. Luego, otro lote en Iparraguirre 7 y 8, y el tercer lote, que es donde está Oisbide, Lambide a un lado, Oisbide y la fontanería. Ahí dijimos, anchamos la acera, ponemos toda la misma cota, eso hemos sacado licitación este mes y a ver si podemos adjudicar antes de vacaciones. Si funciona el tema administrativo, pues posiblemente se adjudique, porque hay que hacer mesas de contratación y esas cosas. Y luego hay otro proyecto que encargamos, que aparecía también en el presupuesto, que era la cubrición de la zona deportiva de Cearreta. Bueno, Oreda Estalzie, una superficie de 885 metros cuadrados, donde hay 2 pistas de baloncesto, de sasquí. Sabéis que hay bancadas, ahí tienes a lo de la Icastola Sever, los baños, la siguiente bancada está el frontón y esta otra de las pistas de abajo. La diferencia de cota entre el frontón y este sitio donde están las canchas de baloncesto supera los 5 metros. Entonces, ¿qué va a ir en el proyecto? Pues en el proyecto va a ir la cubrición, el solau nuevo, de llevarse, y gradas. Ahí donde está ese muro, aprovechamos para hacer unas gradas que la gente puede ir allí, los padres o los propios chavalitos, y sentarse y ver los partidos. Nos van a entregar el proyecto a mediados de este mes, del próximo mes, y a ver si podemos sacar a concurso, y cuanto antes se haga mejor, porque dinero ya está puesto y lo que hace falta es que disfruten. Y va a haber un cambio muy, muy importante en esas instalaciones con esta mejora para los 2 centros, Sever y Allende Salazar, 1.500 alumnos. ¿Y para qué? Para que cuando salgan al recreo y también para la práctica del deporte. Y sabéis que en horario escolar será para los 2 centros y fuera del horario escolar lo gestionará el patronato de deportes, pues para la gente que quiere ir allí a jugar, para que cojan hora y para que nadie se enfade, ¿no? Y bueno, pues a ver si... Yo no sé, el tema administrativo sé que suele ser farragoso, pero cuanto antes salga eso va a ser bueno porque la gente va a disfrutar. Ori. Va beste barik.